Gaur lasterketa benetan luzea egiteragoaz Ibon Gaztainazpi eta biok. 110 kilometro 26 ordu baino gutxiagoan. Benetako astakeria. Hiru latza. Bilbotik Gasteizerako ultratraila egingo dugu. Taldekide guztiok banandu gabe. Helburua behintzat horixe da. Kakotxarten majadero kuadrile hau. Anta, dios, korrega zidea. Ez dakit nunda biltza. Gaztaina hundi, nuzaude? Kilometro asko eta gainera mendian barrena. Ikaragarri nekatuko gara. Ai, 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 iztarra, jesu. Hau, hau, sentitzen naiz, dardarak ere, hola, gorputosa dardaraka moduan. Ibilbidea luzea izango da eta tartean denetarik biziko dugu. Ezina, tentsioa eta baita sustoren bat edo beste. Pila bat ezkanik. Bai, baina pila, juguen frontala, eman die pila jartzea horrela. Dena ez da leia izango ordea, momentu gozoak ere izango ditu. Honen parte izatea, bai dela estremaren estre. Ba bai, gure lehenengo ultratraila. Gaurkoa bai izango dela mutur-muturrekoa. Gaurkoa bai izango dela ekstrem. Kontu. Pero tu. Tripa, bete, beharko beharki. Gabon. Ibon ez da izinduko ez da gau guzti. Aurrenoko proba ofiziala. Gailurra Extremeko lehenengo lasterketa ofiziala izango da Basque Ultra Trail series. Lasterketa honek Donostia, Bilbo, Gasteiz eta Iruña alotzen ditu lau etapatan. Gu lau horietatik bat egiten saiatuko gara. Bilbotik Gasteizera 26 ordu baino gutxiagoan iritsi behar dugu, eta beldur pixka bat badaukat. Abentura honetara ordea, ez gara bakarrik etorri. Baina, amendago zue, uixo amendago zue. Bai, hau da, betelanea da, ja. Honek lan dugu. Kostako kolpiak egin gana. Horik joketari hemen konexitua da. Ondoko kondua, Hau ez egin ozin, Pasek. Honek proba asko indazio eta maila hundiko, Noni etorri nahi zelantzea, aurrenengo 16 kilometro ingo itxut behaiekin. Orozko honianik utzi ingoet, eta gero ja behaiek indartxu jungoia Gorbeia eta hola pixkanaka Gasteizaino iritsi arte. Uxo Erigoien getariarra duela 11 urte hasi zen aurrena korrika prestatzen eta gero lasterketatan. 2011an egin zuen bere lehenengo mendi proba eta segituan nabarmendu zen. Iaz esaterako Kobazko batralea eta Donostiatik Hondarribikoa irabazi zituen. Zuentzat opari batzu. Ibonen zenbaki ofiziala. Izen da guzti. Izen eta guzti. Irate. 144. Unai. Alberto. 142. Alberto. Hau ibia izango ez? Hau dek atzea pena. 146. Hau dek atzea pena. 110 kilometro. Hau zeni okurritu zaio. Basque Ultra Trail series egiten saiatuko gara. Izena entzute hutsak beldurra ematen dit. Bizkaiko hiriburutik Arabakora joango gara mendietan barrena. 110 kilometro 26 orduko mugarekin. Bilbon ekingo diogu, Arriaga parean, eta Arabako hiribururantz abiatuko gara. Tartean, 10 hornidura postu izango ditugu indarrak hartzeko eta Gari eta Albertoren gomendioak jasotzeko. Gailur bat baino gehiago ere egingo ditugu bidean, esaterako Gorbeiakoa. Eta guztira 10.100 metroko desnibel metatua izango dugu. Azkenik, Gasteizen, Mendizabalan egongo da helmuga gure zain. Lortuko aldugu bukatzea? Beste gauza batzu. Bai, hemen dazkagu txipat. Ojarri behar dezu txorkatile. Bale? Hau denbora markatzeko izango da. Eta gero gogoratu. Funtzaitezte denbora guztin, ura hartzen, isotonikuak. Laguntza dakazue, Unaik batzuk egin ditu, esperientziaka, bai, berari galdetu. Unai Ugarte Mendia Gailurrako erredaktorea da lehenengo denboraldiaz geroztik. Eta orain baita Gailurra Extremeko kameralaria ere. Mendikontuetan esperientzia handia dauka, eta Berria egunkarian ere mendiko kazetari bezala egiten du lan. Gaur ordea, kamera eta ordenagailua alde batera utzi eta gurekin korrika egingo du. Aizkide jatorra, baino errespeto guztiak egin izan da, bildur puntu da, matei. Asko ibilia baita, eta haure tangera hartu jot bisigi jo nahi ote duen. Eta ni azkarra hoz naiz jungo.
uste puntu gorrena lehengo zatia izango dela, Gorbeia pasatu arte. Hor ba, dagoen desnibela ginta. Hemen behar dana da batez be burua, gogortasuna, oza, hombre, fizikoki be prestatukuntza minimo bat izan behar da. Pausoka. Hau ez teke aztu Gasteiz egin noain, eh? Ua, antzio. Oain, urrengoa Vitoria mintu arte. Hoi indutxeo, 10 kilometroa, ba, ua de gelburue. Punto. Kito. Fizikoki ondo daude, bila kirolari jadia, baina, uff, baldintza gorra daude. Gotzaiteu, bi gau pasaber ditue, loikin gabe, apenas. Ui, nei, irutezait ez duela bukatuko. Lasterketa hauetan, luzeetan, edo zer gauza gerta daiteke. Erorketa bat, azten zara tipako minakin, ba, elmuga heldu arte ezin da eza nor irabaziko duen. Aurkezpena! Nahi bat egin dira, bat! Ina tianda! Bi! Uxoa hiru jeniru! Eta imon! Gaztan jatik! Imaginatu ez dut egiten zer dan, hainbeste kilometro korrika, oinez, ez da egiten dora ingo dugun. Gainera, taldean aurkeztu gara, dat, irurok batera, bueno, zuak akompainoko dugu zantitxo baten, Gasteiza iritsi eskero, podiuma daukagu, baina noski, elkarrekin iritsi behar gara. Izugarrizko ilusio egingo lidake Gasteizeraino iristeak, Bilbotik aterata, baina tartean egun da 10 kilometro daude. Ultra bat egiteko ez nago entrenatuta, eta zaila izango da, baina ilusio handia daukat lasterketarako. Ni behintzat saiatu egingo naiz. Ibon Gaztañazpi, 110 kilometro! Bai, jaun, honena, hemen berreun metro inda poza zalde hartzeko izango du, eh? Ez daki. Oan egitea zen horan nago. Bai, nun sartu gehan ez baitakit, hondi. Neretzako arazoek handinetakoa, taldean jun beharra. Hiru laun geha, eta onbeste luzeran, erritmoa pixka bat ezberdina izatea nahikoa da, bat pixka bat behartu okuteko dugu, ez orduan, hor pazientzitea berko dugu. Urdurinago, oso, entrenatuan ator, baina sekula ez ditut 42 kilometro baino gehiago egin. Gaurko hau erokeria bada. Gaztela! Gaztainan dinu sartu da. Venga, bagoaz! Juhu! Apatalde! Asi garela, ya, asi garela! Bagoaz, bagoaz! Nondago Gaztainazpi? Ibon, esan digu poliki poliki eta beak aldein dugu. Ibon, hasi asistu bizian, ja. Ez dakit, aurrean doan, atzean doan. Ez, ez, nik uste, atzeantik etorriko da. Bi monta nahikoa. Bai, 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 bai. Baten batek ikusi du iban hortikan. Ederki hasi gara. Talde osoak batera joan behar duela esan, eta irteera eman orduko Ibon galdu dugu. Gu ordea aurrera goaz. Lehenengo, Pagasarrira. Eta gero, Ganeko Gortara. Nunde monta sartu da, hori jo. Gaztaina hondi, nun zaude? Ja, preocupatzen, Ibon falta zaigula, Bueno, ba, pake-pakean, harki guaz, ba, galdu inda. Ritmo ez dutzeko zen guz, hazin, hola ez gaiatzen, Piskat minutakak zoa za. Zaiatu falta ez dek. Dek, minez dihuala. Eta erabakita dek. Odano kalea, obi aurrea. Hori jakin behar hau, oan. Mira, Alberto, hemen badakago aukera GPS-en bidez, nola beraiek daka eta lokalizadoria. Ba, hemen dakau beraien ruta, eta bera, ematen duenez, Ibon azkena doa, erratzakin batera. Azkena? Ba, bai, bera, Ibon atzetik, gero Irati Aurrexio, Usua eta Unai. Baina, bakoitza pixkat bera aldetikan. Ba, hemen aretan gero, elkarrekin zere pasau barren. Elkarrekin nola, kontroltikan? Bai, bai. Lasterketako azkena dihoa, eta egia esan, zoragarri. Indarrak gordetzen, ezagun batek esan da. Ibon, gordezak, gordezak, gordezak indarra. Eta zelebra gertatu zaigu. Irtera eman, eta beste kako txarten majadero kuadrile hau. Handa, dios, korrik hasi dira. Ez dakit nunda biltza. Harrapatu ditu. Oso guztu nioa. Berak erabaki du estrategia zein izango dan, eta inori abixatu gabe, esan gabe, bueno, ze, jungo gara purtsua polikiago, espera, erabaki du polikiago jungo gala, bueno, elkarrekin iritsi behar gara. Bai, bai, itxeko dugu. Oia, itxeko dugu, gehiati, eh? Itxein beharko dugu. Ekipo bat gehiata. Hori da. Ibon, komunikazion. Bi hauek espezialistak doaz, apurtxo bat azkar, da ni pixka tatzetik jarraika, aber gero horrek ez dian faktura pasatzen.
Bueno, Gari, hemen Pagasarriko anua gunea iritsi geha, eta joango zondo, idatire arruxa bezala gofresko. Uxua, zer sanik ez? Oso ondo, denbora aldetikan, bueno, teorikoki ordubek eta laurdena da hor limitea, ondo zoazte etxanda. Bale, nik baino ordu hartuko egutxu horera, zenba denbora guazen da hoi, eta jungo geha kontrolatzen, bale? Txanda, Gari. Perfecto, nik uste etortikan... 5 minutura pasako dala, Ibon. Bale, txanda eta moztu, segitxe edo ordu. Venga, eorte! Agur! Margarri kilometro, ez da? Bai. Bueno, bueno. Segia, galdu, ez da? Itzintak golpe galperri, mantso jumberdula eta salidan, ahi ba, dana, gaur. Bai. Segi, kehatu goia. Bueno, menudo el día. Traves el suyo sin agentes. Hola. A más kilómetro de todo. ¿Qué está ahí? ¿Cuándo es? Charra plana, ¿eh? Bueno, ¿cómo lo vea? ¿Qué ha pasado? Hola. Dobre, Ibon. Bizia de hacer. Presa suena, presa. Gabón. Gabón, Ibon, Gabón. Irati anda. De nando. No. ¿Cuántos muquíes que no es esto? ¿Qué tal ya reír? ¿Cómo se nahi mende? Nei esplikatu zei al rebezki klasin dezuen. Baina, lasai goazta. Zuzuaz oso lasai, eta gu lasai. Bost! Lehen mo, ba, mantso jungo ditu, eta honi ez da korreke gara. Baina, irtera, purtsa bat emozio eta. Iru! I, txito! Bat! Ahi ba! Antziestik! Ba, izena, ikustean momentaten aurretik zinua zela. Hola ba! Ezan de, hori jatarrak intziuko haine. Nine arten. Habe, nahi joazti. Jota. Ba, esan. Ze? Ba, lasa ikon barata. A ver, rañatu bella Ibon gure gana, Trote, ondo. Arroxa betzela hemen dator. Txanda. Bueno, ondo zeo, ondo zeo. Hemen txea areto, hemen txea ire gaitizten aurreneko karrikalari. Gubaina, azkarra gotzintzik orduz. Esku mila dena, Ibonen partez. Hori txoko leo, txea. Txanda. Bale, ba, oso ondo. Txanda eta gero arte. Bueno, orduan, gure dilanzuta, antolatzen. Bai. Lo gutxi eta azkenean. Lo bat ez. Zer nahi dago ezo, antolatzea da korrika egitea? Nahi dago korrika egitea. Zer bat laguntza, bete hor? Ez que gutxi, nukleo duro gutxi. Bos pasei eta azkenean sorionez emengo herriko mendiklubak eta lagundu gaituzte eta horrekin ondo bestela. Maigarri, lasterri eta guztietako. Eta horren noko edizitzen da, bezala hori. Eta zen horreko hau izaten dut. Bai, hori hori. Biztak kristonak. Ni beldur ematit... Soasa. Piskat minutaka soasa. Venga, guazen. Ba, ba. Eskarregi gauz honeko. Ez. Iba, on. Bai. Bai. Venga, listo. Ahi esta. Hemen ez aldo joateko, eh? Jaretan. Bai. Bi ordu eta berroi tamar. Jarra. Guaztik, hola. Jar. Rekorra egiteko. Txistuko zen. Venga, guazen. Bueno. Bai, venga. Ongi hasi gara. Eta Ibonek uste du ederki goazela. Baina nik ezin dut erritmo honetan jarraitu. Aldakan mina daukat, aspaldiko lesio batetik. Ola ez gailatzen, eh? Nik azkarrago ezin dut. Azkar noanean, bari, ematei pintxasoa eta errenka azten naiz. Ia ba, Alberto Gari eta kompainia. Kritik gabinetea. Irati oso gazin zatorrek. Eta atzen gehatzen nahi dek, orduan. Guk, orain, erabaki erdi hau, fresko gaudenak, hartuaren. Eta ara, denboran, edo iratinen zaik gehatu eta erriskatu. Hoidek hemen daukon, dilema. Txanda. Ibon, talde bat zarete, aretaraino iritsi behar zarete irurok elkarrekin. Baina hemen zio realitate bat, eta faltaek ordu bete. Eta irati... Ez tia gondo, bale? Eta bitarten egetuk denboa galtzen hemen. Txanda. Ritmo honetan ez galtzen. Ja. Bordu erabaki behar deu, ba... erabaki gartu erdi. Eta behar izatu be, taldeen juteko. Baina eski bestela dana deskalifikatuko dituzte. Junzuek eta nik aguantauko dut. Itze izu, nik ez detorea beki hartuko. Esan duke taldean juteko. Eta esan duke, hola baldin bagea eta... A ber, ekipo, hemen irati. Poizio bakau bitarte. Bai. Oi. Noaltean, duarizko mina. Noizean behin errenka. Orduan atzeratzen ari nahiz taldea, txanda. Zer zer erabaki behar dugu, eh? Bai.
Irati, saiatu behar zara honeaino iristen, baki zaila dela. Ah, bai, bai. Saiatu behar zara. Poliki, poliki, pausuk ematen, gero denbora izango zuen, zutrezeko txanda. Animo, animo, Irati, txanda. Haber, gari, ibon hau. Saiatu falta ez dek. Zasetu? Dek, nik ez dihuala. Vale. Eta erabakitxanek. Odano kalea. Obi aurrea. Ta hori jakin behar, oan. Oan. Bezala, gane, taiatu zekiago haitu. Bestek. Txanda eta barkatu tonua. Ibon, lasai, ez dago zer barkatzeik. Zikan, Alberto eta Milo kaigea itzegite. Kamara bakarra dakazu, orduan, ua Iratirekin gehatuko da. Zuek Milo hartu, batzegi aurrera. Honea iritsi posta baino leno, txanda. Vale, konforme, txanda. Venga, ya está. Irati. Bai. Aurrera tengo gea. Bai, bai, jungu lasai. Venga. Dase, zuek nirekin? Ke marron. Gertatu da, gertatu gartzena ere. Bai, Iratik bueno, esan zion. Bai, ez da. Aldakako arazoa neri komentatu zian. Hor zo, asa, beti izate duela olako arazoa. Hainbeste kilometrotan, baina hain goiz astea gaina, ez? Norak eta laur den dira, zike. Prestatu inbarri hau dana, eta guatzen barrua. Erra plana da, kau. Beton sortzen gaitu. Venga, vale, venga ba. Ia esan nahiko raro ikidu gorputza, asira, asiratik. Ez da hit gaua dalako. O, baino... Haul sentitzen naiz, dardarak ere hola gorputosa dardaraka moduan, da ez da zer gaitik. Jarki, ondo ez da? Gau gido, harra ibiltzeko. Harra, oso ona. Ezek ez dago eta, bueno, horre janiko eskarrega. Ondo, ondo, bueno, ibiltzeko oso ona. Eber, Irati eta Ibon da horke tortzen dira. Ibon zen gozatu da. Ibon ondo ator. Irati da ator minez da. Ja. Oste ben zati bat zua horra badia, eh? Bai. Horra da, tatxula bat. Katxula, katxula, eh? Bai, eh? Hula. Hau, zega maizkorriko biara mona edo ez dela pakete usan ez. Beste aldea, ezkerrea! Hemendik! Ibon, hemendik! Apai! Ondo nahi, ondo! Venga, segi! Venga, lasai, venga! Zirkua hola! Segi barroa! Apai, hau, zirkua! Ez da gau denbora asko, bani. Ez da gaula denbora asko, hemendik anbostetan, atea, arzeratik. Bai, bai, bai. Gaun, eh? Aitu nazu, aitu nazu. Un segundo bat. Bai. Estraza pasatia autoan... Aitu nazu. Pasatu mele, bai? Aitu nazu. Utzi asu motxila. Bai. Bai? Ura beteko izan. Ura betea, favorez, bai. Hemen mazak ez dira. Hemen ez. Nik emango izut, berrezkeo. Aplausa! Txapelduna! Ezkarrik asko unai. Oso ondo, eh? Nien txatorren earki. Lasa, esmo. Tapa. Ikusi da, fenpizia. Hortu beten. Ritmo aldatu behar, da. Korrika, baina ziren eritu bat, zenek akarrak eren txorkatu. Eta ze momentu nazia, ba. Geizten nazi zaten nena. Ba, eh? Xilu, xilu, atzea, baina. Atzea. Dakazu, hiru ordu ari egizteko, ama hiru kilometra. Zeiz trespasadun, eh? Bostak bosutxe. Iboi kogun kristo. Irati dago... Kao. Osea... Zerte dinez, eh? Exagerau, pero exagerau. Zega maizkorri ari nahiz nabaritzen. Soasa, belaunak, gorputzak ez diterantzuten, osea... Kestona porrua. Da, hoi garen kilometro. Sartzen nahiz denboran, eh? Denboran barru sartzen zera. Minutu terdi eta denboran sartuko nahiz. Bai, bai. Venga, Irati! Venga, opa! Bueno, denbora barruan dator. Venga! Diosando! Diosando! Artu! Hazen! Txaun kristo, eh? Osea, nabaritzen dut, Segamako amaierako neke hori, orain. Bien, arranka, Iratik, arranka zu. Keba, osea, geigarren kilometroan hasi, nire koña. Osea, noa, fatal. Osea, belaunak minduta errenka noa, osea, noa, fatal. Ogeita bi kilometro, ogeita bi, ogeita iru egin ditut, osea, maratoi erdi egin dut, eta emate duz dudala ezer egin. Osea, sentsazio bat, ola... Nahiko gutxala. Ba, niretzako da, frakaso. Ez. Ba, gizu zelan frakaso, ez ateratzea. Bueno, oain, Irati ez do. Asi que, iruro elkarrekin, zu lagundu, ere ahi. Vale. Eta jo, mancho. Errekuperatu behar dezue pixka denbora, mancho. Oain izango dira momentu pixka txarrak, eh? Pixka txarrak. Bueno, nekia, eguzkia zer arte, zaudete ja gaua gainen dakazue, lagundu bat abesteari. Lagundu, animoak eman. Venga. Bueno. Animo, eh? Ondo doaz, baina nik benetan pentsatzen dut amaitzen baldin badute oso justu ibiliko direla eta
Arrituko ninduke asko. Baina postuko nintzateke izugarri eta iristen badira horrengo naiz Gasteizen zerbeza pare bat egin. Pakuitzari emateko. Egon, tipitapa! Ilusioz hasi naiz korrika, baina ezin izan dut amaitu. 23. kilometroan utzi behar izan dut eta impotentzia sentsazioarekin nago. Aurrera egin nahi, baina aldakako lesioaren erruz, ezin. Orain taldekideen txanda da, ea lortzen duten bukatzea. Orozko da beraien urrengo helburua hemendik 13 kilometrora. Nik helmugan itxarongo diet. Zauzua, zatezua. Eratzea. Ja, hasi gara. Ira tina pena, eh? Oh. Bai. Hola, torrek aski, zuan gakua, eh? Bai, eta ja, mina zelkanean ja animuare jetxi zailo, eta... Burua egiteu lana, burua, bai. Kristona, eh? Ez dela horretan hartu dugu trozo. Kristona. Ezken azkena guaz, eta gaua pikaina doa, eh? Meke pixkate sumatzen hasi geha. Baina momentuz, ondo, ondo. Norretu guena, zazpi ondoita bat metro. Harrigarria ez ezazulea emakio. Txorkate jankezka dukat. Oantxe hogeita behatzi, garren kilometro tardi. Oan beste bajada pixka beraka, beste txentxo txiki bat, aia horrezkoa berriz egetxera. Ja. Denbo erreko bat hemen geha, Ibon. Bueno, xue, horreneko esperientzi ja. Gabian da. Kristona unai. Bai, izugarri ja, joe, hau bizitzan ez ataztuko. Bai. Konturatzako inditugu eta kilometro, bai. Konturatzako. Ja, bostetar di pasia, seiak ebai, ja, izango ja. Baina utzi. Pena izugarri jamatean, ja, hankan ekatzen. Zer beste hori joko lehiak inoan. Ja, irutzeit, animuak eman dizkizu bai. Eni bidian da, jazue bidiok. Ba, hona, timerko. Naiko eta erraz, erraz. Ver, bueno, hori tamabi garren kilometroa, Orozko ja biztan, oseak, a ber. Eta hendik irri fartxu, hori bai. Importantia. A ber, martxa hartze duen, bale? Venga. Baida. Mira, mira. Zer guzenti. Be, jesten ja. Eta jesten hasi eta markek ez dituzte motez. Eta berrizte konaldea guaztik, a ber, markan badu jatu joan. Zazpirak eta perro bita lau minutu, 6 metro gertzen zigu, prentxere, darri. Jendea izan abandonatzen. Horazorina, eh? Bai, potzez, dardarka... Eta batez ere, jendeak abandonatu du... Estomago eta tripako arazoen gatik. Ba, batek esan du, aretatik. Honea ino etorri dala, denbora guztien bombitatzen. Hola, dena botatzen. Eharki. Gaua da, hotz egiten du eta ez da ezer ikusten. Gainera, galdu egin gara. Orozkoko kontrolera garaiz iritsi nahi badugu, korrika hasi behar dugu. Ilein dugu beharra, eh? Portontorrian, aldo ontartu herrian, gu hitz egiten da beste aldea segitu dugu. Unai, hemen Alberto, txonda. Bai, bota Alberto, txonda. Ze, jesten ja, txonda. Bai, baina bigarren pikoa indiu eta jeizten hasi eta... Markek ez dira ikusten emote. Eta berrizte koraldea guaztik, markan badiatu jona. Baina larri hori garri emote, kontrolatzeko. Hau gizt! Boste humoan metra galdizkiu eta... Amarroan minutule bai eta... Venga, animo, animo. Iritxuko zueta. Martxa erra... Ez gara markaik ez deun ikusita. 1 kilometro itxeko. Ez pabila ubean. Hau gizt! Bueno, venga, ya está delitik, eh? Ez. Eko demo galdo jo. Zan dugu, hau estreman estrem. Bidez naztu berri huelta hau. Ostia, hori, eh? Ondo zetortzek, gertau zitekena dek, izkeneko gailurrea tramo dutakoa pasatu, erritu bidaz dituk ere, seinale galdo zituek. Eta bueltatzen nahi zituan, berriro seinalen bila. Hau ez da gure gaua, ez da gure eguna. Ez. Zau hendikan eukiko, beste ordu bete igual ez, baina hortze, tatarte hori... Ordu bete ez, ordu bete ez, zertik zazpirik eta hori ditu eta zortzik eta hori ditu. Tengola guztua egin gabiltza gane, hau biruko tia hau. Ezan deula, zei jetxiko deula bera. Mira, hemen beti zehose. Aizia, hotza gaina. Hau ere guztantik jau. 20 minutu,
kilometro terdi egiteko. Zazpirak eta perroita lau minutu, 6 metro gertzen zizkigu Orozkora izteko. Onbidean, helduko gara baino, orain ere, garri. Amaika minutu kontrolerako. Ai, ai, ai. Dena, galdu ikatako. Aurrea, aurrea. Baina kalez konfundituta zaitu, baina. Hortik gana. Bia, baina. Zenbat metro faltako ira. Bera, hor datozti, hor datozti. Bera, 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 bera. Venga, venga! Haupa, usu! Venga, Ibon! Haupa, unai! Venga, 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 Egun hon, eh? Egon, salda bizan egin. Zekan. Bilbo nesan dira. Danetik gertatzen eta gaur behintzen eta lehide gertatzen. Zegari? Zeguz? Ondo, ondo. Zuzkatilea momentu baten minez, ondo, estable. Galdu bidea ez teo noso ondo sinalizatuta, pixka kontratu behar lako, baina, bueno. Eskerrak denborakin. Gertatzen dien gozatzen, bestela dien. Gertatzen dien, ez. Momentu baten galdu behar, eta hor duen hor ja tentzio pixka sortzea, baina egilezan talia bat egibili behar. Parre ez, da egilezan humore horrekin horrek asko erreztu bidea. Zala, sobrante galdu. Zango aldeo, txeko puntza. Zeko guztan gozta. Kartzak. Eh? Igor, kartzak kontuta gori, alturrita. Ozein kontuatu dan, konfunditu ingala. Horire, bai. Bale, bale. 8 ordu pasa dira, orduan hemendikan aurrera maldaz gora jartzen direnean, arazoak izango dituzte segurazki iztarretan eta hanketan. 11ak eta 4ordenetan ostikar minen. Ordu bat arditan, Gorbeian da Murgian, atxaldu birut arditan. Baina, hemen kontrol aldeka, ordu bat ere. Bai, Gorbeiako puntan, Gorbeiako puntan kontrol bat zehok. Oandek, lasterketako zatiriko horrena. Bai, doite. Nei ritzen bukatuko huela, eh? Goizian esan netezet, baino... Buru horra diabilak, eta irutzeit elkarri animatuz, aber, gaiatzean Gasteizko plaza. Nik energia emateko munduko barrita eta likido baino hobi hua, bertzu egin izuet. Bertzu nada, Torri, torri, unai, torri, unai. Hombre, holako kompaini ezkertu inerra deo, eh? Iratik utzi du Andoni, eguraldia asmatzen, hori joko fenomenuak du bera orain ordezkatzen. Baina bikote honen atzean, talde harra dago hemen. Honen parte izatea, bai dela estremaren estrem. Bildurtutan etorren, zeinioiz gauez ibili gabetan egon, kriston esperientzia izan da. Oso oso polita. Gorra, baino polita. Bagoaz txirrikitxarraka. Arratsaldeko iruterdiak baino lehen ordea Murgiako hornidura postura iritsi behar dugu. Orain arte, 36 kilometro egin ditugu, eta beste 29 falta zaizkigu Murgiarako. Pausoa arindu behar dugu. Aukeran, niretzako. Azkatxo. Bai. Gunaka. Kaka ez dela. Asko zubeto. Atzeko baina. Marka eko, iai. Erratzak aurkeztu gozkego. Hoi, dek. Zer marra zo zuen? Guztelako basura jasotzea. Zuela zerketa. Izten joan. Bai. Eta demora mugan heldu. Bai, baina... Ibil bideo zu ez da zuen batzuek, ez da? Ez. Gu tarte gaitegu. Gero gure kamarak aurkeztu behar izkizu, eh? Bai. Guen jokitu behitzen behar jokitzen izkizak, eh? Ake jiga, be, ondo eakutu dezkau, eh? Bai. Akul jubat pixka batea eta... Arteka, eh? Garrik. Maldizio bat beste, eh? Eno. Bera, bera, ze paraje, jaun, goikua. Zemo zibon, janek ere bai? Bai, bai, bai. Eh? Hankak, hankak. Hankak, zelo unabe, txokatik jara, denak, batea. Denak pixka batzen eta berakua bematezia. Hau momentu kritiko izatea, berroi Gerritzela denbora mugan. Oia. Unai nerekin dago, baina sufritzen benetako sufrimenduakin. Ruan dagoela.
eskari. Aber Unai, Ibon, aitzen azue, txanda. Bai, gari, eartke aitzea gaina. Ez dakit azkarri ez zote guazen. Kristo marxi hartu jau, kiloma, ordu beten. 6 kilometren dizkia baldapa ora, guzta guaztik. Aber, iraute den, txanda. Oso ondo, Unai, oso ondo, lasai egon, ondo zoazte, martxa errartu zuen, txanda. Bai, gari, abertzen batean jo kontatzen dut. Perfecto, perfecto, oso ondo aizeate, segurazki guain maldaz beraziko zeate. Aprovechatu jateko, txanda. Bai. Denok, zuekin gaude, animo. Alberto, que bai, bidatu izkizu de animo. Roita, 6 kilometroa, eta orain arte, azkenak izan gara proba osoan zer. Eta horneko 10 ordu bilbotik. Eta orain, lehen korrikateratak horiek aurreatzen egia, eh? Eta ez guk erritmoa igo deulako. Biltzat, gogoa goren, eh? Eta animo ere bai, esperantza ere bai. Berrogeita 48. Kilometroan gaude, Austigarminen. Indarrak errekuperatu eta lasterketa osoko igoerari gogorrenari ekingo diogu, Gorbeiako gailurra. Hauxe marka gurea. Guri oraindik lasterketa erdia falta zaigu eta lehenengoek dagoeneko Gasteizera iristen behar dute. Haien abai meritua. Baina pozik, pozik. Gero jesteko pizagu txartuzkiet, batan nua. Oan jan behar azeko, anjadek. Naiztak goik ez euki. Gogoik ez? Ultratan, berroi tamarraren kilometrok, ja aurreneko kriba itek. Kriba autoria. Kira harrenek agarrenek. Izkarreko minaketa, eh? Gorputa nola eskatu, jana, eh? Oan, ni posberritu nago, eta bizi berritu nago. Bilorreko ez. Gorbea zapaldu darro, handikan bera ber 11 kilometro ditan zeiten dugu. Baina, ja, txiki dut duzten egaitu, baina, bueno, hortxe ematu da hola. Gorbeako zeak eta ikutxo dut dugu. Batez ere arazo muskularra gabizu egiten. Azkenean Gorbeiako bajakera lokaztuta dago eta belaunek eta orkatileek sufritzen dute pilo. Eta horrekin gabiz. Hemen lehenengo karpa hau izango zen kurak eta egiteko. Eta konstanteak eta hartzeko materiala ere badaukagu. Zena hau deitze diogu kritikoen aldea. Horregatik handakagu ebai separauta, porque claro, hemen patologia lebeagoak edo harinagoak sendatze ditugu edo tratatze ditugu. Baina ja paziente batzuk hemen gaizki jartze dira, baina gaizki ba blokea egiten zaie gorputza asko eta gero bigarren mailako atentzio sanitarioa behar du. Gorbeiako gurutzera iristear gaude eta pozik noa. Uste baino beto. Orain ordea, Unai karduratzen nau. Ahultzen ari dela dirudi. Urdaiaia iristen naiz. A ber, Gorbeian pixkat rekuperatzen du, eh? Ibon, jarri ondo ikustet. Bueno, beira, iretu nahi. Gorbeako gurutzea. Bai. Ez dakauna da denbora asko, eh? Gabiltza denbora mugan, hau bera. Bera, bera. Bai. Unai. Zer? Zatxaka da dira. Bai. Azalina egin da. Bueno, aniko horretu dugu, Ferne. Txun. Haitu kontu bat. Hai. Denbora egiten egitzak hau, eh? Azakit. Geldik egoteko, eh? Jon da bila. E p*** da gaila. Zer? Besuare zakatela, uniko momentu dugu, Ferne. Guardion, Gorbeako gurutzea oantxe iritsi geha. Unain erekin dago, baina Zorbaldako mina hondiaz, txakalaldia, eta izaitik goi gabe, eta sufritzen benetako sufrimenduakin. Unaik zer daka, berdurra erortzeko edo, txanda. Gaskiziok, a ber, oan pixkat lasai utziko 5-10 minutun, eta, a ber, zesaten digun da dituko izuet.
Venga, txanda eta moztu. Marki, de visita. Pasakamos una trenera, narratia. Zemun zua? Zorrek, sorbalda? Hai, jazeok. Bai? Uste, kampo ateata. Bai? Mugan? Ez. Kampo ateata? Baina erorin jala izba. Ez, baina gestotan. Ja, gestua aitenenak forzatzen da... Segitzeko? Hauzeok. Bai, segin barazok. Busko. Nahi, garekin nintzein? Bona, igual. Ha? Artukek. Arren. Gari, Unai. Txanda. Bai, Unai, kaixo, gari naiz, txanda. Bueno, gari. Sorbalda, txizko indazakat. Osea... Garentazio ere ezakit. Mutxu intzaiak eta kiliko loneok, eh? Sorbalda ya lotuta, bezala zekatzen motxilai, movimentuak eminik. Jeziak, eta lotuta eman berdi, bestela movimentuakien ja bakarrikan asko garratzaiak eta mintzen hasita zauka ja. Txanda. Bera, aurreneko aukera izango da, zu murgia iristen. Eta guk hemen aztertzea egoera. Oain, euki dezakezun arriskoa da, erortzearena. Nik egingo nukena, mina dakazu. Ba. Motxiletan badakazu benda bat. Bendaje bat atakoi, baina jata gorputza ilotuko zeot besoa. Bale? Eta, hemen segi garrazten. Bale, txanda. Venga, perfecto. Oain itzaiten dugu berriz. Hemen gado, zuen zai. Animo, txanda eta motu. Egoera hona ez. Zan. Hola, hemen, hau, azpitikan. Hau, hemen dikonea? Bai, hola. Ai, hau de kuadro, hau. Zose berbaik izan? Bai, lasai, ez, segi. Xile, segi berdi bai. Xile jarri? Bai. Baina. Baina, gozo. Buah, hola bai. Eh? Hola bai. Oto? Uf. Ibon, galtzak eroitzen nahi zizkiak, lotu da momentu daten. Galtzak? Bai. Bina getua? Bai. Korrika guztago, oinez baino. Eta... Sufrimendu batetik amarrea? Ba... Zortzi terdin, ja. Hey. Demoraz guztik? Zora gati. Hai. Eh? Ditu jor? Demora egon. Bina etxeziak, vale, korrika etxean, golpe handu gara, txatzit. Martxa honetan hiruetakoan gaitu. Bai. Demora basekau. Ez, demora bai, demora bai. Nahi aldeizia? Aurra atzatik, igual. Makila... Ez, hartu lasai. Ez? Ez. Iba, erorik gabe bintzen. Bai, bai. Platano egon egeldeek. Ez bazak azerrek. Jaten nahi baldukak. Lasei. Aldapa bera, 8 kilometro... Vale. Kakak egitzizkik. Hi, nien egarri mojuna, eh? Bai, lasei. Unai korrek alde egin du, minez, izahoak. Ez dauka itxura honik, eh? Me guzti dut, morgean geratu higo dala. Ibon egatzean dut dugu. Etxi jatan asko sofritzen egin. Igo ere eta oso fin digua, baina... Bueno, etxietak, mirai behar launentzako eta txerkatilentzako eta oso gurrak itxamen dira eta... Derki guaz, derki zorratuta, baina derki. Apa unai, guaz el txapeldo, kamagoia, ondo! Venga, lasai. Venga, hau zondo zua, guazen. Hau zondo. Lasai egon. Nuen dakago del mor. Zondo no baina. Arnaz hartzeko... Hoi da. Las, itziazu. Barruan dago, eh? Las. Oh! Mos, hondo? Aio, batu ben. Mareatzen? Ez. Mos. Delta. Nik lagunduko, unain, entzedez. Hostia. Itziazu, vale? Apa, Ibon! Venga, hoi deketa! Hala, eh? Hala. Eta gau zegoen baino, askoten dutzen dut. Humorek egutzea eskitela. Humorek gaztatu. Jatiko zozo. Nekazu gilipala. Igual egin dezak egune da benda jarri. Osa, beraiek emandako inmobilizazioa jarri. Eta horrekin etxea. Txearo itenik. No, yo voy a seguir, ¿eh? ¿Eh? Voy a seguir. ¿Seguir a dónde? A este. Que sin de sula. Sin de sula. Luego está en Estulga, dos en movimiento raro, hasta en Osaiso Berres. ¿Vale? Con vendaje igual. ¿En esta vendaje? Ya, esta vendaje va a carri. Muy tinte. ¿Eh? ¿Dacaso kilicolo? ¿Dacaso soga esquivna ya? Ya. O sea, ahí tú ya su mensaje de serio, ¿sabes?
Bueno, Alberto, nik esango ya nire kezka zein da. Bota. Natxo hori indarrak ahultzen hasita. Bai. Ordon, urrengo kontrola, bale. Langarai zoka, haudek, laro eta mabi. Ja, merdiat, ordu beten 6 kilometro. Horrek esan edik, zeitu natea horretela. Hogei minutu duzkantxau da. Bai. Gauza bakarra eskatu behar, deskuen aliatzen manaiz. Gazteizo osoko zerbezik handi nate atzuko. Iru azten praptu ez ditin. Baina hau dina, eh? Horako pitxarra. Bai, bai. Enkarru gori. Coca-Cola, botilla oso erane golema gidotze. Nahi, tortura! Maz temako gozala berri ja. Heme fallo indago ja, Alberto. Bai, hortako xeo? Hortako xeo? Horri dintzeko, mini. Nahi, nila bete jarriko eta txiki. Unaik egin aizuna zan jarraitu, baino murgiara iritsi da zorbalda aterata, zuluzatxe batekin, kolakatu indiogu. Zorionez, hogain ondo dago, eta prest berriro beste lasterketa bat egiteko. Venga, martxa. Ama goia eta bio, gazte izan iztega. Zuzela antzoaz, gazta. Ba, ni oan gehiatu nahiz, jande pila bat, eta on berri jauzen lehenko, baina baku zerrakaten, izterretako minea. Ergata. Bai, indarrez oso ondo, nekoa, Zein da taktia. Taktika, urrengo abitu elementua, urrengo horri dura puntura. Ingo dugu korrika. Eto. Ritmo hau da, Gaur zema kilo, bota gote ditugu. Gailurra nasi ezkoztik. Aiazuk. 7 kilo eta rei, rakatu nahiz. Oan, zaintzen, Bai. Asko zaindu eta asko entrenatu. 45 kilometro falta ditugu, amagoia. Igo dugu, ez? Maratzoi oso bat. Amagoia legarra zuekin guztiokin, gure lankidea. Zelako lotxa. Normalean kamararen bestelean aritzen den langile prestua. Realizazioan, Hori da, eta ez kamararen aurrean. Nola sartu zinen honetan? Ba, trail mundua putzu bet ezagutzen dudala badakite eta tira, ba, aprobetsatu direz. Kamara bertzuen da, Atzean hobeto, beti. Vale. Ez egin lotxa pasa. Segi. Aurrera! Baldakizu zer, inaiz berritu, egitan. Bai. Makarroliek ez da zuan zuk? Indotu lan asketa raruet, txokolatea, membrillo, gazta, tortilla... Ez da zuaz, ez da mutik, zabaletik. Tripak, ez oso ondo, Bai. Egun osoko momentu txarrena gari, erketako mine, gomantxe dana gainea. Ai. Frontala, eman dir, bila jartu da. Handak aguna, Gasteiz da. Bai, hori Gasteiz dek, bai. Eta hemen beraiek zein berdu, Nio, hemen dihun. Bai. Hor ezkerreran zartu, argiuna horrez ezkerre alde hartu. Bai. Eolik nozpi hortatik, kaixko hortatik, angraitzera, jetxi. Ematen du Gasteiz hor bertan, Bai, oske hortzi, Baina holako buelta ematen ez izkio. Bigarren gau edek. Bigarren gau. Pisa, loin gabe. Bai, eta loin, eta pixako zirek asko. 70 kilometro osatu ditugu. Jateak mesede egiten dit eta sentsazioak oso onak dira. Orain, Amagoia da gure kameraria patxaltzen hasi dena. Buah. Zoste bat dimazua, bisa, Bai. Segazki? Bueno. Dime da zu, botaka? Buah. Zama, goia? Itxar. Zemun zaude? Buah, bueno. Jode, buah. Ibon, gari nahi, zaitzen nazu? Opa, gari itxan da. Aitu nazu, erratzak zure horretik handoa. Derrigorre, arrapatu behar dituzu alik eta azkarren. Bestela, markak zenduko dituzte, bidea ez duzu bizatuko, eta galdu ingo zara, zan da. Eta gutxi gora bera, pakizu zenbateko atzerapena dara magun, erratzekin. Zatik, 10 minutu, garatzo edo urrengo puntu eritzi baino lehen, arrapatu behar dituzu bai edo bai. Bale, bat. Ja, korrika hasi gaitu. Bale, eta guazit tirua bezala. Egitea dek, ez da txantxe, eta? Txanda. Egitea dek, eta ez batin baitu karrapatzen, arrazoak izango ditugu, benetan. Txanda eta moztu. Txanda eta moztu, zerrik esko. 7-10 minutu. Aprobetsatuko egon fresko guaztila, Erregalo harra indigue. Aragua gazki esan. Hauxe ez nuen nahi, korrika hasi, baina ez daukagu beste aukerarik. Erratzak gu baino 10 minutu lehenago atera dira, eta hainbeste kilometroren ondoren, pena litzateke kaleratuak izatea.
Hau ze broma klasea mago, ya. Ai, zakit. Jo. Ei, zerratza, la eskoba. Abai, iaufi. Ondo, jo, ya. Tope, tope. A ver, Gari, Alberto, iau. A ver, Ibon, txanda, gora Euskadi. Ei, erratza rapatu jau. Txanda. Apa, txapeldunez, apa, Orio, apa, Gazañazpi, apa, Magoia. Apa. Venimos como rosas. Tenéis buena pinta. Jode. ¿Ya, Magoia? Bueno, rosa, rosa, baina bueno. Magoia. ¿Qué? Mi hor cámara, ¿vale? ¿Eh? ¿Eh? ¿Se la han? Ondo, horrela, beto. Ondo. Da, reza, ¿está? Es, esta, reza, esta, reza. Eta guan nik ikuet, zuik dezuena. Itxaron, itxaron! Bateria! Bai, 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 kontuz, igual, itxaron, itxaron, apurtxo bat. Bueno, lagun, ze? Eta, koño! Iritsi bio, eh? Hore, geratu, sinara! Ez, jode, bazkaltzen, bai. Kriston bazkari indo. Mesortzi ordu bantxe. Moral auki behar, eh? Hor dator, korrika txikin. Gero, hone bat dagoz zer daugien baita hona. Inkansable. Mm. Dede ritmo nahuztek, hau juten de, bengata, bengata, bengata. Jaten duen bitartean? Hori jugu baita Gasteiziz, beste, zau, remateko, torrenok giltzitu pa, ortea, totelunok giltzitu egiten. Horrelako mendin lasterketa bat, planteatu behar dezu etapaz etapa. Zatitu, ba, segun uneak ze puntu dauden, eta esan, bueno, zein da hurrengo gunea? Ba, puntu hau. Ega, Ibon! Oide! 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 Ay, pájaro. Oso no, oso no. Salda pixkat? Abarrok egon, eh? Baina... Korrik egoten, eh? Bai, bai. Hemen, ustek? Bai. Hango kaxko bat egite gula? Bai. Langraitz entxe behan ziok. Bale. Eta nadala. Ilune garrapako izue, baino. Ez dira konfiatu behar. Oandik 8 kilometro bat egitu. Bai, oire. Oani elbunde edek langraitz. Beste da nagin, eh? Aztu. Ikue bezala. Hata, jan, kriski, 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 Ya, ma bai. Apai. Venga, eh. Buena invitada. Chapeluna. Ya, ma bai. Venga, casuave. Bai, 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 bai. Poliki. Riro hiru, gure sopela con launa. Jon. Gure iskidia. Atxe pizka bat hartu du, eh? Bai, bai, bai. 10 kilometro masajeak inda zeginda van berri. Ona. Bizo pelo estar aquí ni juega. Ai, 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 ai. Ondina dago etapiko kilometro, ez? Ogeita amairu. Ogeita amairu kilometro. Zematu ogeita amairu, laro gehi inda gero gala, ba. Ogeita amairu, pipapak ite bajatio esela. Be, be, be. Ogeita amairu, ogeita amairu. Horrela zanda, eh? Nola ikustezu, eh? Esatezu. Nola ikusi? Ondo, animoz batez ere. Bai, buru aldetikan, nahiko... Indarreze igual gaizki ez, baina ia oso kasti gauta ziko. Eta bigarren dago, eh? Mazokin jota bezala. Eta bai, buru gorra bera bakarri bezalakoak, eta... bueno, itxaro pena horrekin baten zi. Nekatuta noa. 5 kilometro nera man pentsatzen, momentu hause. Zapela gendu. Buru gainiko argi jarri. Alakoak egin behar dira, denbora pasatzeko. Alta Ibon, txapeldun! Gozatu, Oskarbia, gozatu! Gozatu? Egun osoko momentu txarrena gari. Bazek itxat, Ibon, baina behira zure ingurua. Ez iluna barra dakagun hemen. Hemen penatuta, erketako bineko antxetana gainea. Aizak, nire getortzen. Lengo euforia jundek. Eta pentsatu gabe. Segi, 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 segi. Aupa horioko bisigue, dios! Venga, Ibon, gailurre extremeko talde guztia, zurekin gaude, eutzi gogorta aurrera, zanda. Bueno, bigarren gaua, gainean dugu. Geldi aldi hauek, kriminalak izatu dira. Ai, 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 iztarra, Jesus. Ai, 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 ai. Ostara, kostatzen da, eh? Aitona, ai, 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 ai. Aitona Martzelino. Han, gazteiz, Aragoko hiriburua eta gure gaurko helburua. Hemen bultaka, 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 horratek egun, eroliko biek inguratuz, eta Langraitzera, eta gero Gazteizera. Ez gara guk nahi baino lehenago iritsiko. Ya está, ekipo. Zir, ya está.
Jazta, gazta! Jaun andreok, Basadi beltzean gabiltza eta 5 kilometrozko asfalta zaizkigu Gasteizera heltzeko. 105 kilometro egin ditugu. Mendian, oinez eta korrika. Pasara harrigarria hartu dugu. Bihar nola egin goren pentsatu ez dugu nahi, baina orain oso oso gustura gaude. Zeharra egin. Begira, zirko altua. Aki jagota eta makortzeko. Ai! Hertsi! Baina! Baki zelan, hanketako minia, itzatek minia. Bai, pausoko. Minia, indarrez, indarrez atxera. Ez dakit ez dukogaren. Nik ez daugitzea, hori ezin ezko. Relojua sagraua, behatzi minutu naten guaituk. Lipatu egitela ze kapazitateaken, handikan, urdaila nola hartzeiken, jateken urtzea. Bai. Denek utek, txikitzen. Hala, oitxuk daugela. Eta nik jaini ez ez hartuko. Gauzkek, bi urdu eta erdi 10 kilometrorik egiteko, eta gorantz dituk. Ei, venga, venga. Ei, denbora galtzen egitu. Jo, gibliko egitu korrika. Ostia. Pila bat ezka, ni? Bai, baina pila, juguen frontala, eman die pila jartzea aurrean. Atea, frontala hemen txio. Apa, Iban, venga. Venga. Seguna, eh? Fuego. Fuego. Iztarra zeskati, iztarra. Ikusi dugu, Ibon, nola da. Horrela egon, jarraitu nola horra juten. Zuleno, iritsi zara murgia, iritsi zara modun. Eta hala ere, esan diguzu, ni jarraitu nahi dut. Zer bultzatze zaitu, momentu horretan? Ibone bai izan duak kirolari profesionala, eta horrek beak bere harra eukiko du hor barrun bukatzekoa, honeaino iritsi da hemen largo eta 10 kilometro ez dakitzen badan, eta esatzen, jode, 20 kilometro batik ez iritsiko. Iko objetiboa jartzen dek eta buru belerri jartzea izortan. 10 kilometro falta izan balia, gari, murgian, sarturen itxoa nengo. Zati banakin, zuek elditu ingo zeniatela. Nik segi ingo nien. Iritxiko alda? Bai, ni bai. Ez, ba. Iritxiko alda egon? Du behi gara? Punto ontan iritsi eta, elmuga pasa, eta han bertan, tap, han eroriko bat agatu gara hola. Bueno, zaldiarana bidean. Hamaikak 25 gutxi, han 10 biterritan egon beharko genuke. Eta hirurok, Jon, 14 eta hirurok, korreka goaz. Ordu bitan Gasteizen egon nahi badugu, horrein dena eman beharra daukau. Eta grabatzeko ere, asterik hartu gabe. Beraz, goazen zaldiarana, bale? Bale, hala da. Nik uste dut, oan, pixkat zailatzen bagea, bale? Gero... Geo sufretuko dugu peraka. Baina, gero txarra izan guntzak agoni baten ibiltzen, bale? Bale. Baina, lego jongo garen, non? Venga, guazak. Venga, jo, nani, moba. Epa. Ura, ura. Hala, ez dira, agua. Eri, Ibon, entzuten diak, txanda? Opa, Alberto, esan zaldiaren engabe, eh? Minutu falta iala eta okerrik itzala, ezeiz aliatuko ditu. Txanda. Fenomeno dutza zeate, hemen dazkat esaldi batzuk hire lagunenak. Gorka Etxeberriarena, usten badek, akatu ingoik. Irakoitzek dio. Kuadrilla, segika dakak. Moitu bai. Vamo aiz. Atzo, baldak izin zuen, hori da. Nahak, zaharrote, iakun. Tani honea bialdu, korre geitea. Hau, lehen dia. Venga. Txanda, ole, posa amatezia. Gero arte, txanda eta mozu gari. Bueno,
Hau baina auk, hau, eh? Gurean berdet. Jaun Andreok, basadi beltzean gabiltza eta 5 kilometrozka asfalta zaizkigu Gasteizera heltzeko. 105 kilometro egin ditugu. Mendian, oinez eta korrika. Pasara harrigarria hartu dugu. Bihar nola egin goren pentsatu ez dugu nahi, baina orain oso oso gustura gaude. Zeharraia. Elmugara iristen ari dira azkenengo korrikalariak. Eta Ibonek, Amagoiak eta Jonek ere gertu behar dute. Lankideak elmugan daude beraien zain. Eta ni ere etorri naiz, ze gutxiago nire herrian izan da. Espero dut, 26 ordu baino lehenago iristea eta denboraren barruan sartzea. Hau, hau, martxea, horretzea! Zemoz? Ondo, bueno, gara ujeta dauzkate. Nire herrian gaude, Gasteizen! No duen ez, tanto que... Gasteizen! Puskaoz. Eta zuzelan, unai? Bueno, mitxe. Hori guzti dizut, beso falta. Cabestrillo. Joder. Bueno. Murgi araño, es. Garik ez ditut zizek egiten da. Es. Non dago marka? Hemen. Bueno. Gasteizen gaude. Gasteizen gaude. Amagoia. Bai. Zer gertatzen? Hemen, osmoa. Ja, azken. 8 agosto horretak jo. Joder, titain dago, es? Nire taktika funtzionatu du, eh? Bueno. Joni. Bueno, bueno. Biarra ujetak, behira, eh? Inorrela, behira, eh? Inorrela. Ai, ai. Da beste demostrazio bat nahi, behira, eh? Bazte jo izan egazako? Ai, ezin dut. Ai! Venga, va, va, ezin dut, ezin. Ape, bo. Venga, venga, venga. Ezin dut. Ezin dut. Primeran, eh? Primeran indosu. Da, behira, korreka, nola entena. Zesa, txikito? Zer? Txikito? Bai, baina gu bukatu, eh? Eta atzo harriagan, bega, korrike, marko dugu hau? Bai. Eh? Kerri? Zan, eh? Eh? Eira, eira. Venga, guate! Venga, tita, tita. Kilometro bat. Bueno, porra bat ingo aldiu, zen baten, juistu, venga, bota berto. Porrea! Hogeita bost, 19:40. Nik. Hogeita bost, hogeita bost. GPS traga que esate o chabotan irabakiola Gaztainazpi Garmenteko parketan lotan jatzia. Eba gaude. Gaude. Biharko agupetak izango ja, marka loro, eh? Bai, hor da bat. Venga. Sprint bat, sprint, bera, sprint. A ver, Jon, zelan dagoen Jon, bebai? Ondo, ondo. Jon dago primeran, eh? Zagaitik horretzen oso harraro, Jon. Oh, da, nire korrika egiteko era. Zer pare. Jon, egin dugu oso bat. Bai. Sprint bat. Ikusi bat, azkuna da, en series markagailua. Hogeita bost ordu, 20 minutuko langan gaude. Bost partaide baino ez dira falta maitzeko eta horretatik gurena, Ibon Gaztainazpi izango da! Ibon beste bost, amar minutu barru edo egingo du, elmugaratzea hemen. Mendizabalako elmuga honetan, Basque Ultra Trail series amaitzeko tan dago, Ibon Gaztainazpi! Nik gozatu dut, eh? Parrea bota ditugu, bai, ez da? Bai, eta parajeak harri harrik. Esperientzia, bai. Baina gehitxo, gehitxo. Zuten da musika horre, eh? Zer? Badu musika horre, eh? 200 metro! Azkeneko 200 metroak! Baina, torri! Baina, galdu gara bintzatu. Apoiet! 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 Zabez. Zubaino, eta uste dut. Zabez. Zabez.
Zerrenak, eskerrik asko. Irien asko espero, gauza bian bezala. Bai. Baino teak ateadek. Bai. Eusko horretik. Buska. Buska, bai. Gorra. Gorra, ederrare bai. Ederrare bai. Gorputan mugan. Jarri diogu baina lehenbiziko kontroletan aiatu zen jo bezala ebiligea. Eta azkeneako guinazio bat. Ondo, indarrez da ondo baino minea. Iztarretan mina. Baina Ibon, ultra adiraren esan nahia ez dautu dek, motor-motorreko. Bai. 110 kilometroa, eh? Ero, errez izatea, eh? Guztua, ikarre guztua. Azko! Ezkerrak, abe da nahi, ezkerrak. Bai, dan nahi. Zorionak! Banaka, ezkerrak ez dut, eh? Bai, hau da nahi, ez dut. Hombre, para yo me estrés, salía.